bezala, zuretzat egun hau ospatzeak zer nolako garrantzia du? Bueno, hor ondorio bat da, antropologian ikertu da bez, festak ez diela festa huts. Osa, jaiak ez dira festa bakarrikan da ondo pasa eta ez. Jaian barrun daude baloreek, daude emozioak, daude ideiak, daude gauza pila bat, ez? Orduan jaia batek, eta gau beltzak ebai kasu honetan, da behikulo bat eragiteuna bai inguru guztin, ez? Eta gau beltzak hartu kontzeptualizazio bat edo ezaugarri batzuk, balore ikuspegitik da, emozio ikuspegitik da, indartxuk diala, ez? Lehen aipatu dugu, dago transmisioei, kalabazana. Lehen ozan bihurrikeri bat, orduan bai gurasok herritaiten zieten olako bihurrikerik itagatik, orduan bai gazik ikusita zuen, ez? Baina baina hartu festak protagonismo hori, bai. Gero igual gaztainak bai protagonismoa hartze dute, ez? Aipatu dugu goxokik, aurrentzako goxokik beti dira kargarrik, ez? Baina azkenen astero jateik uste goxokik. Eta gaztainak dira urten behin jateian. Sasoian arabera, ez? Bai, eta da urten behineko gauza bat dira. Orduan behantzako goxokia o kutixia edo, ja gaztaina gehiago bihurtu da txutxea edo goxokia baino, ez? Eta horrek emate gaitu, naturan garairare bai, ez? Noizkoa da gaztaina, garai hontakoa da. Kalabaza noizkoa da, garai hontakoa. Eskola batzutan, hasia hartu maiatzen, eskolako baratzen jarri eta ikustute kalabaza gazten. Gero kalabaza egite dute forma eman, arpegi forma eman. Orduan dago, gero beste bat da, heriotza lantzeko aukera emateu. Batzutan modu harin egon da, beste batzutan modu serio egon, hori bai antolatzaileen arabera, ez? Baina presentzia bat hartu ere bai heriotzak modu baten edo besten, ez? Eta igual, garai hautan bai garrantzitsua da heriotza bizi duen aldea ekartzea, zatik bizkat tabu bihurtu nahi azkenengo urteotan, baina heriotza denon bizitzaren parte da. Bizitzan parte da, beti egon goala pentsatze dugu, eta hori bai kudeatu marra da, eta orduan gaudetzak bai neurri baten aukera hori emateu. Claro, derok pentsatzen dugu Halloweenek itzala egiten diola gau beltzari, ez? Eta zuk erantzun dion, izatezkoetan kontrara dala, egiten dan herrietan. Bai, gau beltza indartxu antolatzea. Ez, hor kuriosa da ere bai, ikustea ziklo historiko guztia, ez? Halloween dago, baina Halloween aurretik beste ohitura batzu zeuden, da Halloweenek bai bere eraldaketak ukitu, hemen goiturak bai eraldatzen nahi dira, gau beltzare bai eraldatzen nahi da, edo transformatzen nahi da, edo da tradizio bat berresmatu esango dugu. Eta nola da bai festa bat antolatu ikena, osea Halloween ez da antolatzen Euskal Herrin. Halloween zan antolatu talde txikitan aurrak behien arten, zala etxe baten elkartu, mozorrotu, eta kalea jetxit inbera joz, eta truko trato esan, eta eskatu. Hoi zan antolaketa, ez zegoen nola bestelako antolaketa. Oain sekulako merkadoteknia, jode, ez? Hoi da. Gero zan telebistan dago bombardeo bat, dago Portaventura, zentro komertzialak, eskaparaten, presentzia guztioi, hoi bai da dola, bai azkenin bai... Propio garairako prestatutako janariak. Bai, sartzea egutegi kontsumistan barrun esango dugu. Gau beltza antolatua da, batzutan bai oso elementu erakargarrikin, orduan jende pila bat biltzeu, herritan antolatzeanen jende pila bat biltzeu, orduan indar erakustaldia handia da, ez? Eta gero batzutan reakzio, batzutan ikustu ditu bai kontra jarri bezala, ez? Batzutan reakzio izan da, eta hori hola da, nire beste batzutan ez zegoen Halloween da gau beltza antolatzea. Zan bizitzen naiz Gipuzkoan, Baliarrain herri txiki baten, han ez zegoen Halloween, ez zegoen beharraik alternatibat eskintzeko, baina bai zeuden beste behar batzuk, ez? Eta aurrak protagonistak dian jai batzatik ez ospatu, horrek herrine bai eragina dauka, komunitateen ere bai eragina dauka. Eta orduan, nire aurrentzako, 6-10 urte dauzkate, behientzako gau beltza da behien festa. Bakite Halloween badaula eta bai, baina behiek gau beltza ospatze dute, oso ondo pasatze dute, eta behien herrien parte dela sentitzen eta oso harro daude gau beltza eta orduan, indarra bai zentzu hortan bauka. Gero bestalde egia da, ez dagoela formula bakarra eta eredu bakarra eta ez dut zatik antxarra izan behar hori eta gainera, ni adi esan doainen ikusi dudana da, gau beltzaren lehenengo bi edizioetan parte hartzea handia izan da, baina gainera lan komunitarioen dela, auzolanean egin dela, ez? Eta badirudi bat dodela hor konexio batzuk,
behar da norbait gidatzeko, hartzaile lana egingo duna, baina gero badago gogo bat, ez? Euskaraz eta euskal kulturaren inguruan zerbait egiteko, nik antzen baten dut, ez? Eta herrien arabera, modu batera edo bestera, ez? Zure esperientziaren arabera, batetik bestera ibili zarela, zer nolako ereduke ikusi dituzu? Baliarrain oso herri txiki bat eta zari gara, Andoain tamaina erten batekoa? Bai. Epatu zu, eta nik uste hori gako badala, ez? Herri bakoitzak bere formula bilatu behar duela. Osea, ez daude bi gaubeltza berdin, ez daudelako bi herri berdin. Bakoitzak bere ezaugarri dauzka, bere egitura dauka, bere lokala dauzka, bere izateko era dauka, orduan bere formula hori bilatzea nik uste gako badala arrakasta edukitzeko ere bai. Eta orduan daude gaubeltza desberdinak. Osea, esan duzu ez, Baliarrainean 150 biztanle, dau gaubeltza modu bat. Dauzke bere aukerak eta bere gabezik, baina dauzke bai bere aukerak. Eta da, etxez-etxe puska biltzaita daukazula. Bestelako gauza batzuk egitea dauzkezula. Adibidez ez, Errenterin ororetan 40.000 biztanle uste daudela eta sekulako antolatze dute. Osea, herrin protagonismoa hartzeu jo. 18 talde, ez dakitzen baten artean antolatze hor dago antolaketa handi bat. Andoainen bai badago. Saretze bat ez, aipatu duguna, ez? Bai, nik uste gaubeltzak eskatzen da, aurrekontu ekonomikoa baino gehiago, aurreko lanketa bat. Aurreko lanketa bat da pixkate bai teorikoa, zergaitik antolatu behar zertako, zer nahi duen lortu, gaubeltza nola pixkate bai informazio oinarrizko bat bai eduki behar da, eta gero inbar da, zuk esan duzuna, saretze bat, ez? Ez da persona batek antolatzeko gauza bat da, elkarte desberdinak, persona desberdinak, talde motor baten bidez, eta orduan arrakasta ere bai erresagoa izango da, eta neurri hortan bai herrikoia bihurtzen nahi da, gaubeltza nahiko herrikoia esango nuke. Zentzu hortan, herritiken sortutako festa bat herrintzako bezala.